Bueno, entzun dugu, zeneko Anduezak atzo esandakoak, alde bakarrez jokatzea, desleialtasuna, jeltzaleek gobernuko koalizioa bertan behera itxi nahi ete da ben, horakoxea dira berak esandakoak, eta ez dakipa, Gasteizen gobernua une kritikoan egon leiken. Ez dut uste. Berak aitortu dau, desadostasunak dagozala, hiru gaietan, ez? Abiadura handiko trenean, immigrazioan, eta baita be unibertsitatean, eta justa gai horrek gai horren gestinoia kasualidadia edo ez Espainiako gobernuan gehiago dago, Eusko Jaurlaritzan baino. Baina, ni pentsatzen dut hau gai serio bat dala, eta, egin ahal izan diren adiesperenetatik haratago doala, ez? Eta ni pentsatzen dut, honek gauzak hitz egin beharko dira, eta akordio batera heltzeko, ez? Gainera, ni pentsatzen dut Eusko Alderdi Jeltzalia immigrazio erregularra, ordenatua eta arautua izan behar dela esan dau beti. Eta hori bai, 2008ko munduko itunean dago, eta baita be, apirilean adostutako iniziatiba baten Eusko Legebiltzarrean tartean dagoela, eta izenpetuta bai Eusko Alderdi Jeltzaleaz, PSOEgaz eta Bildugaz. Beraz, egoerea, bideratzeko modukoa dela uste dozu? Bai, ni pentsatzen dut, danotakigula immigrazioa dala gai serio bat, pertsona ataz ari gara berbetan, gai komplexua da, eta horregaitik ni pentsatzen dut planifikazio bat egon behar dela, plangintza bat egon behar dela, irizpide batzukin, baita indikadore batzukin eta memoria ekonomiko bategaz. Eta hori, dan hori dagokigu. Guk pentsatzen dut Euskadi harrerako herria izan dela, eta hori begibiztan dago. 5 urte honetan, pentsatzen dut, 75.000 pertsona etorri dirala, eta, hemen dagoz, eta guk arreta mon behar dutzagu, eta bermatu behar dugu euren integrazioa hemen. Eta beti esaten dugu, integrazioa zelan bermatzen dan, normalian lan kontratu baten bidez, ez? Eta nik esango nuko bai formakuntzaren bidez. Eta hori, bermatu egin behar dugu, eta hori danon artean egin behar dugu. Beraz, zu dinosunaren arabera, ez dagoen jarrera aldaketarik Eusko Alderdi Jeltzalean migrazioa dela eta ez dakit atentzioa deitu dauena berda esan lehike esateko moduak edo? Batzutan igual bai, testu ingurua kontutan euki behar da. Eta batzutan hori ez dugu eukitzen, ez? Eta batzutan, berbak deabruak kargatzen ditu batzutan, ez? Eta, baina ni pentsaten dut, horre gauzak, berba egiten dozu eta adosten dozuz gauzak, ez? Eta ganera hor bat dago, aldebiko komisio bat dago, eta hor, immigrazioari buruz, berbetan dagoz, bai, eta horre behi esaten dabe, hor plangintza bat egon behar dela. Eta orduan, hor, pentsaten dut, arautu eta koordinazio bat egon behar dela, eta denon artean egin behar dela. Hirugai aipatu dituzu hor desadostasunerako, bata migrazioena da, eta honetan eskatu dozu ezue gainera Euskadik eskuduntza gehiago izatea, ez da? Bai, azken fin batean, immigrazioa gure errealitatera ekarri behar dugu. Eta horretarako, tresna gehiago behar duzuz, ez? Bintzat, arreta personalizatu bat emoteko, eta eskubidea bermatzeko, eta baita bete beharrak, ez? Eta orduan, horrela da. Guk eskuduntzak beti eskatzen dugu. Eta eskuduntzetara jo dugunez, dira batzu martxan dagozanak, blokeauta dagozanak, etorreteko dagozanak eta beraz, gai horretan sartuko gara. Eta blokeauta dagoen horretariko bat, atzerretarren tituluen homologazioarena da, epaitegietan dago gainera, zein bide jarraituko da, dozelan dago gaur egun? Bai, hor badakizu, akordio bat egon zala, eta auzitegi gorenak, balio gabetu egin eban, eta, horre, 200 pertsona edo 200 titulu geratu zirian hor,
kilinkolon. Bai. Egia da, hori ja, irtenbide bat emon jakela, bintzat, eskaeran data mantentzen da, eta naiz eta Madridek, homologatu behar, baina, hori hor dago. Eta guk eskatu duguna da, iniziatiba bat aurkeztu dugu kongresuan, auzitegi konstituzionala arbitro modura edo arbitro neutral izatea eskatzen dugu, zetako honegatazkak behintzat interpretazioa barri ikusteko, ez? Eta eskari honek aurrera egin leike? Kongresuan dago, mai gainean dago, kongresuko mailan, eta, pentsatzen dugu, etorriko dela plenora, eta hor lana daukagu, hori aurrera ataratzeko, eta botuak, behintzat, aldeko botuak eskatzeko bestei, ez? Transferentzia hau blokeauta, baina, hortxe bidea egiten izan dugu moduan, beste batzuk ondino Euskadiren esku izteko dagoz, ez dakit, 2025 izan lehike, transferentzia guztia bertora etorreteko urtea, ala gatxada hori? Esperantza de badaukagu batzukin, baina, denpora gitxi geratzen da disembrerako. Baina, aleginduko gara. Hor badagoz batzuk, bebretan gagoz, batzuk, nahiko aurreratua dagoz, beste batzuk, kosta egingo dira, baina berbetan gagoz. Aurreratua zentzu dira, meteorologia adibidez, bat, hori badago, hortzen gabiltza, eta komplikatuena gizarte segurantzakoa. Bai, hori komplikatua da, ez da? Horre lan handia daukatzetik horrek, ez? Bai. Baina, horretan gabiltza. Horretan gabiltza, esan dudan modura, berbetan gaoz, hasi gara berbetan, ez danagaz, baina, atal batzuk bai, eta holan gauz. Ikusiko dugu beraz, ia zerratorren, apurka esango dat. Bai, gainera, tema honekin edo gai honekin, mani pentsaten dut, pausuz pasu jun behar garila, eta diskrezio osoagaz. Beste kontu bat hilduko zagu, Gazako egoerea dela eta erabagiak hartzen basabizelako, eta erakunde askotan, darlo askotan egia esan, eta Israel egaz dago zan, hartu emol militarrak ahotan darabilguz aspaldion bai, balen erosketea bai, eta kontratua bertan behera itxi izan abaitatzen gabriz aspaldion gure albistegi, eta bestelako saioetan, eta bestetik Israeleri arma blokeoa esarreteko lege proposamena bai, eta aste honetako albistea da gainera. Honek lege proposamen honek, zer esan nahi da, zer ekarri leike? Zuk esan duzun modura ez, lege honek, iniziatiba honek sumarrek aurkeztuakoa da, eta zer ekarri leike, embargo bat, ze hori adostu dugu, eta gero bai, Israelekin merkataritza jarduerak arautzeko proposamen bat da, eta neurriak badago zorrez. Gu produktuaren, arma enpresei, Israelgo arma enpresei produktuak erostearen aurka gaoz, Palestinaren kontra doalako, eta uste dugulako bai, Palestina erabiltzen da bera laborategi modura, horrek armak probatzeko, ez? Eta gainera, horrek enpresak saltzen dituzten arma horiek, Israeleko gobernuagaz lotura handia dauke, ez? Eta nipetzen dut horretan sakatuen behar dugula, horrek ekimenak gauzatzeko, ez? Atzo Marlaskaren argerraldia auki genduan kongresuan, eta, Mikel Legardak diputatua, horrela eskatu eutzan, eta gainera, aratago jun ginean, ez? Badago zor kontratu batzuk gobernuak Israelekin egindakoak, balak eta erosteko eta beste gauza batzuk, eta eskatu eutzaun horrek kontratuak eteteko, ez? Ze ezin da, gobernu batek ezin dau, gure ustez, ze kontra esan bat dago hor, ez? Gobernu batek ezin dau esan, Israelen kontra dagola, genozidio bat egin dabela, eta Holanda, eta gero, aldi berean, kontratuak edo negoziotan egon Israelegaz. Ez dauko inogu zentzurik. Balen kontratu baten barri bai ukidugu, eta oso publiko eginda, eta barri, gero bertan behera itxizana eta bar, baina orduan egon badagoz orako tratu gehiago edo kontratu gehiago egon lehik ez orduan, ez? Ikusteko gaoz, entzaten da bai ez, eta orduan guk horregatik atzo bai eskatu gendun gardentasuna horren aldetik, ez? Eta, informazio gehiago, ez?
Gazako egoeria dela eta egia esan, badabil zelakunde ezberdina pesan dugu, ez da, neurriak hartzen eta bar, Europako batasunean be, alkartze akordioa aztertuko da be, horrezkari egondalako horretarako be, badabil, ez dakit, erakundeak badabil, ez edo mundua orokorrean badabil nahikoa egiten, Gazakoari erantzun egokia moteko? Gazaz... Palestinari, Gazako zerrendako egoerari, ez nahi dute... Gaza. Bai, bueno, a ber, nahi bai, baina ni pentsatzen dute gauza gehiagi ez dugula egiten. Nahikoa ez dugula egiten. Osea, dano gauz ados gertatutakoaz eta Israelen kontra, baina Europa mailan ez dugu gauza askorik egiten. Zer repatzen da, ez da? Ukrainia gazera bateko jarrera hartu dela, eta Israelegaz bastala hartzen, eta, Baina bat gizu zer dan, nirik eskatzen nahi bena bebai zer dan, ja gerrak eta normaltasunez hartzen dugula. Momentu honetan igual Israel eta Palestinakoa ez, ze hor dabil, ez? Eta ikusten duzu horre, telebistaneko argazkiak eta hori, eta, ez? Baina Ukrainiakoa ja praktikamente azuta daukagu. Bai. Eta badabiz hortze. Eta behitu zelako, eta hor badagoz, konversazioetan edo hitz egiten, baina ez dira jaten ez etara bez. Eta estatu batuekin behitu zelan gauzen. Baina normaltasuna edo normaltasuna sartzen dugu, eta hori bai kaskagarria dela, ez? Holanda, bai, aproka, ez da gauzak bideratzen dira ikusiko dugu, eta neurriak hartuta, bai, horrek sozietatareko balio da behintzat. Ahazten jakuz gauzak esan duzu, gerrak besteak beste, eta beste gai batzupe ahazten jakuz, eta atzean geratzen dira biskor gainera gaur egun, informazioa zurrunbiloan bezigara, eta itzalaldiaren gaia bortxe daukagu, ez da? Arain egun izan zen, baina moten dauden pura piloa pasau zala, eta ondenio, informazioa falta da, argibideak falta da, egia esan gai komplikatua da izan be, baina, basabize informazio eske, ez? Bai, hori eta bat dago, bai estatu mailan, baina baita be Europa mailan. Elektrizitate sistema edo sektorialai oso komplikatua da. Datu asko dagoz aztertzeko, eta horregaitik, denpora bihar da. Gu nahi dugu dana aurreratzia, ez? Segaitik, askanean, esaten dugu, espadakizu zer gertatu dan, zer nolako neurriak hartzen dozu, ezin jozu sartu. Ze orduan, eta orduan nahi dugu jakin zergaitiak, neurriak hartzeko, ez? Baina, bai egizia da, baitzaliak nabaritu dau edo azaldu dau gauza bat, sareak behar duguzela. Eta sareak egokituta egon behar dira zela, bai elektrizitateko demandari, eta bai industriari, emoteko, irtenbidea, erantzuna, edo ez, bai. Eta guk hori eskatu dugu behin eta berriro. Hori eitzeko, hori inbertsioak behar diraz. Eta ez da bakarrik zarea bultzatzeko edo indartzeko, ez? Baizik eta efizienteagoa izateko bebai. Ze badagoz, hor subestazio batzuk, nun potentzia dago, baina ez da bemoten. Eta hori, konpondu behar dugu. Eta horretan gabiltza. Badaro jaguia iniziatiba asko kongresuan, horrek eskatzen, bai interpelazio bat egin genduan, gero eskaerak, mozinoiak, eta baitzabe, gobernuagaz gauz lantzen neurri batzuk, edo berbetan gauz neurri batzuk hartzeko. Ze askanian elektrizidadia izango da merkiena. Ze hemen, argita garbi daukaguna da gauza bat. Guk apustu egiten dugu energia berriztagarria nahitik. Energia berriztagarriak egon behar dira. Eta hori holan da, ze, klaro, askanian, argi zelan da, daukagu esango dut energia, eguzkia eta isia, eta horrek, diraz, doainik, eta teknologia daukagu, horrek energia bihurtzeko, ez? Eta orduan, hor, lehiakortasun aldetik, badago, aldea, ez? Eta horregaitik egiten dugu hori apostua.
Naiz eta hemen batzuk pankartagaz egon udaletxeetan eta baita be diputazioan edo eta giri dira eolikaren eta fotovoltaikaren kontra. Espainian bai egiten dabe alde, baina gero hemen kontra, orain arte. Eta hori be, zelan lortzen dugu buru jabetasuna. Edo buru jabixatea. Hasi gara, esan ez, Jaurlaritzan, momentu, ez dakit, kritikoa izan lehikeela, momentu hau, Andoezak atzo egindako adierazpen dira eta, esan dozu ez, eta gero, askotan esaten dugu baita be, Espainiako gobernua be beti dagozela momentu kritikoak, ez da, eta beti esaten dugula, gobernua jauzi leike, edo hauteskundeak aurreratu leikez, eta gaur egun zelan dago egoerea bertan Madrilean? Betikoa, ni ez nazpito nisa, baina batzutan esaten dugu, hauteskundetara goiaz. Batzutan esaten dugu, ez dugu uste, Momentu honetan, egizia da, numeruak zailak dira zela. Ze azken fin batean, bestidurarako alderdi guztiak egon bihar gara momentu guztietan, eta ados, eta gai guztietan. Eta hori gatza da. Eta ikusten badozu, legeak ekarten dabez, baina gitxi izaten dira, ze hor, bataratzeko ez da erreza. Eta gero, alderdi bakoitza dauko beren estrategia, ez? Eta orduan, hor dena kibihar dozu kontutan, gauzak ataratzeko. Eta hauteskundeak balegoz, hori edo deialdia balego, hori presidenteari, presidente Sánchezeri dagokio, ikusiko dugu. Eta, berari dagokio baita be, aurrekontuak aurkeztea, izango ete dira aurrekontuak? Ez dakit, baina ni pentsatzen dut aurkeztu beharko litzateke zela. Ze azkanean, gobernuak tresna hori bakarrik dauko, bere politika aurrera eroateko. Eta bestioi azaltzeko zer politika eta ze gastu eta ze inbertsio prest dago egiteko. Eta hori azaltzera etorreko beharko litzateke, ez? Gero beste gauza bata, aurkeztia, eta gero beste gauza bata adostia. Horia, baina bintzat aurkeztu dozuz. Eta ni pentsatzen dut, aukera daukola ondino, ze uztailean, ekarri beharko litzateke egonkortasun helburuak. Beraz, horrek ekarten badabez eta horrek, aurrera joaten badira, aurrekontuak ekarrilik ez. Gauza asko dago egitean, eta hurrengo metorre beharko dozu kontutan orduan, ez? Nahi dozuenean. Baina, Sagasti Zabal, eskerrik asko hemen